Kaixo txitxilariak, ze moduz gabiz etxian. Bueno, ja gitxi faltada elkarri ikusteko, baina bitartian zerbait egin behar dugu etxian, gurasuekin eta familiakin entretenitzeko, bai? Horregatik, gu egunero bideoak grabatzen gabiz, eta gaurkuan eskulan batekin gatoz, bai? Gaur ikasiko dugu kandela birziklatuak egiten. Etxian ditugun materialekin super erraza eta super merkiak. Gure kandela birziklatuak egiteko beharko ditugun materialak. Oso errezak dira lortzeko, danok etxean ditugunak eta ez da ezer erosi behar, bale? Alde batetik, baso bat ur, beste baso bat utzik, nire kasuan hau dekorauta dau, hau nekalako, baina edozein edalontzi erabili leikezue, bale? Kristalesko edalontzia. Kozinatzeko olioa, kolorantea edo nire kasuan ez dakadan ez etxian infusio sobre bat urari koloria emoteko, botila baten tapoia, artazi batzuk, servilleta bat, metxero bat, eta aukeran dekoratzeko harri batzuk eta lora batzuk. Bale, lehenik eta behin, urari koloria emoteko infusio sobrea sartuko dugu uran, bale? Eta lagako dugu hor koloria hartzen. Beste zozer egiten dugun bitartian, bale? Horrela. Bale. Gero, hartazia hartuko dugu, hau gurasuen laguntzakin, bai, bale? Arriskutsua dalako. Botilan tapoi hartuko dugu eta erdian zulotxo bat egingo diogu, bale? Horrela. Bale, urrengo pautua. Servilleta hartuko dugu eta moztuko dugu lauki zuzen forma emanez, bale? Ez oso handia, bez? Horrelako zozer. Eta servilleta zatiarekin txurro bat egingo dugu. Vale. Eta behin eginda daukagula, zulotxotik sartuko dugu, bale? Eta horrela lagako. Hartuko dugu utzik dakagun edalontzia, sartuko dizkiogu harritxo batzuk, dekoratzeko pizkat, horrela, eta nahi baldin badozue, eta etxian baldin badakazue, pausto txoren bat, bale? Bale, orain, lehen koloria hartzen lagadogun ura, orain, gehitu egingo diogu, bale? Bale, orain, olioa hartuko dugu eta 3 zentimetro gutxi gora bera gehituko dizkiogu urari, bale? Ikusiko duzue, separauta geldituko dela. Horrela. Eta amaitzeko, tapoi hartuko dugu, txurritoa sartuta daukala, eta kontu handiz ibili behar gara. Hemen, soberan dakagun zatitxoa, bakarrik olioarekin egin behar du kontaktua, bai? Olioa delako bere erregaia. Eta piztuta mantentzeko, ura ezin du ikutu, bale? Bakarrik olioa. Sartu egingo dugu. Eta horrela geldituko litzateke gure kandelatxoa. Animatu zuek ere zuenak egitera eta guri bidali guk ikusi ditzagun. Eta ez dizue sekretua kontatu. Gure kandela agortezina da. Gastatzen ari dela ikusten duzuenean, olio pizkatxo bat gehitu besterik ez duzu egin behar. Zuenak piztu eta gozo disfruta.